Kaixo denoi, ongietorri aitortu bera. Beste bideo berezi bat, Amona. Eta ni beti bezala urduri. Baina gero beti primeran pasatzen dugu, ezta? Hori egia da. Gaurko bideoa berezia da. Izan ere, gure jakinduria proban jarriko dugu. Gaur ikusiko dugu nor den jakintsuena. Horretarako, nire amak galdera batzuk prestatu ditu. Galdera hauek Amonak niri egiteko dira. Mi esker, Eta beste hauek nik Amonari egiteko. berdintsuak dira, ezta? Bai. Amak esan dit webgune batetik atera dituela galdera guztiak. Berdintsuak. Eta nola egingo dugu? Hasteko nik zuri 4 galdera egingo dizkizut. Gero zuk niri beste 4. Gehien asmatzen dituena, txapeldun. Hori da. Prest daude? Bai? Goazen ba. Amona. Zein urtetan amaitu zen bigarren mundu gerra? 1945 urtean. Zuzen! Bigarrena. Zein da munduko ozeanorik handiena? Pazifikoa. Ozeano barea, zuzen, bitik bi! Hirugarrena. Zein osagairekin egiten da taloa? Oso erraza. Ura, gatza, tarto irina. Bai, 3-3. Eta azken galdera. Zein da Euskal Herriko hiri jendetsuena? Bilbo? Bai, 4-4, haze erakustaldia. Urduri zaude, ezta? Apur bat, bai. Aitor, zer egiten dute landareek eguzkiaren argia oxigeno bihurtzeko? Bai, badakit. Hori biologian ikasi genuen. Fotosintesia. Osondo! Hartu oxigenoa zuk ere. Bota galdera. Bigarrena. Zenbat zatitan zatitu daiteke atomo bat? Erraza, ezin da zatitu. Bikain? Betik bi. Hirugarren galdera. Euskal Herriko zein hiri da hiri berdea? Hiri berdea... Gasteiz. Bikain, 3-3. Bakarra falta zaizu berdinketa lortzeko. Ai, asmatu egin behar dut. Azken galdera. Zein urtetan hasi zen lehen mundu gerra? Beti zalantza izaten dut. 1900 eta 15. Ez da zuzena. 1900 eta 14. Banekien. Zea morrua. Aitor, baina oso ondo pasadu. Bai, horixe. Oso ondo jokatu duzu, Amona. Jaun Andreok. Etxe honetako pertsonarik jakintsuena. Eskerrik asko! Eskerrik asko!